Gaixoani abesteko oraindik ere ordu batzuk falta dira, hainbat izango dira honezkero ordea dagoeneko penaz badirenak. Hala eta guztiz ere, Sanferminak azken txanpan sartuta ere, aitzakiarik ez da falta festarako. Gaur gainera, egunero, Aldezarreko kaleak zeharkatzen dituen kale jira batean izango gara, Peinekin batera, izan ere, egunero zeharkatzen dute, kale hau bera ere zeharkatzen dute alaxe, eta Zezen plazara bidean Aldezarreko kaleak alaitzeko ohiturari eusten diote. Baguk bertan egon nahi izan dugu eta Peinen ohiturak bertatik bertara ezagutu. ¡Hola, San Fermín! Sanferminetan ohikoa izaten da, tombolan ere parte hartzea edo behintzat honitzak egiten dute. Bitz guk ere ikusiko dugu ja jokoan zorteri dugun, ze aurreikuspen, zeren bila guazen? Ba, tira, boletoak hartuko ditugu eta aia zerbait ukatzen zaigun. Normalean nik ez dut sorte handirik gauza hauetan, ez beste askotan ere ez, baina tira. Sorterik jokoan ez da protonobietan jo berdin da. Ez dugu esperantzari galduko eta gu autoaren bilagoa. Alaxe da, guazen. Eta hortxe dugu bitz, ba iru, kolkua bete diru. Ba ikusiko dugu zetokatzen zaigun, nik horrik usten jut bizikleta batzuk ongi etorriko litzezkiakenak, egia erran. Ba lanetikan itxera eta itxetik lanera joateko. Ba dira gauzatzuk ez dira sobera gustatzen, horre, bueno, dena da ongi etorria, bertzela salduko jogu, ez da espesatzen. Edo pari jogu, donazio eman jogu. Eta ikusiko dugu zer gertatzen, ez da izema balio duten, 3 boletok. Ja horrek usten atxibatua. Ala, fedia, 2,40 €. Ba, bueno, hor dugu bitz. Lagunak iten gainera. Bitz hemen! Venga, ba, ingo du banaka. Asier gero aldatzen dugu kamera, Ai, ama, trompeta, venga, toskatzen zaigula. Venga, zu lehenengo da, Maia. Edine bizkoa? Bai, nik uste du bai, ezagutua. Zer da, hau? Hau zer gustatu. Bueno, ja. Bai, sozietan honetan sorteik bali mauz. Bai, en plan, maitez zaitugu, bai. Sartu bo. Ez du balio de gustarako, berdin da, Ai, mazen nervio. Ai, que nervios. Eintzen. Reúna boletas como esta y recoge regal. Ole. Bueno, pixkatxe bat hobiz. Bai. Ze, Asier, airekiko zuzuk hirugarrena. Asier, etxiko ditugu kamera. Venga, Asier. Nik ez dauka sorte handirik inoiz, Bueno, kotxea tokatzen bazait, ni ja... Ez, niretuat. Motetik hartu dugu, Ke ba, reuna boletos berriz. Ze bat jugu bi. Bi jugu, zei behar dugu, metxero bat zakurentzat. Ba, dira lortzen dugun. Edo trompeta bat, honek 6 piru balio zituen. 6 piru, 6 ahate. Ez dugu izan, bueno, berdin da. Guazen ikustera, ja bi boletorekin ze lortzen aldugun. Galdu dut nik neria. Ez da galera hondia. Ba, hemen irauzi duguna izan du da deus ere, 3 paper puska eta iatxun hemen bizitan etorri den 3. Kableakin akatzia. Da, bueno, deus ere, bitz, ze bagozi bertu zera, bera. Ja, pena da, Ez du sobera... Erran diguti, 2 reuna boletosekin ezin dela oparirik hartu eta... Bortz bihar direla. Bost, bat da. Zertako, piper poto bat erosteko. Tokiko produktua. Karo, atuna eta holko asuntuk. Ba ez, bihar atun janera guazi, zuzenin. Boletorik erosi behar izan gabe. Hora, egin dugu aurtengo are, ez? Ikusiko da horrengo bateko zer, egin ez dugu bastatuko. Ba dire inbertsio bik. Gauza arroxi batzuk, hola. Bai. Ez dakik guzein, Sanfermin hauetan maskota izan zileken. Hamaikatare... Bitz. Bitz, eta maskota arroxa. Hora nahikoa. Hau guretzak. Alaxe da. ¡Hola, San Fermín! Hemen atzean ikusten duzuena Sarasatai pasealekuko oholtza da, bertan daude egunero ekintzak. Gero eta zabalagoa da euskarazko eskaintza eta oraintxe bertan oholtza gainean dagoena, txapela buruan eta dantza munduan da.
aurrak eta helduak bildu dira hemen aurrean eta munduko dantzak ari dira dantzatzen musika ezberdin askoren artean. Alaiki abesten dugu, alaiki kantatzen dugu, alaiki abesten dugu deno batera. Eskuak alaiki abesten dugu, alaiki kantatzen dugu, alaiki abesten dugu deno batera. Eskuak, hankak, alaiki abesten dugu, alaiki kantatzen dugu, alaiki abesten dugu deno batera. Eskuak, hankak, hortzak, alaiki abesten dugu, alaiki kantatzen dugu, alaiki abesten dugu deno batera. Eskuak, hankak, hortzak, mingainak, alaiki abesten dugu, alaiki kantatzen dugu, alaiki abesten dugu deno batera. Eskuak, hankak, hortzak, mingainak, sudurra, alaiki abesten dugu, alaiki kantatzen dugu, alaiki abesten dugu deno batera. Eskuak, hankak, hortzak, mingainak, sudurra, ipurdia, alaiki abesten dugu, alaiki kantatzen dugu, alaiki abesten dugu deno batera. Alaiki abesten dugu, alaiki kantatzen dugu, alaiki abesten dugu deno batera. Eskuak, alaiki abesten dugu, alaiki kantatzen dugu, alaiki abesten dugu deno batera. Eskuak, hankak, alaiki abesten dugu, alaiki kantatzen dugu, alaiki abesten dugu deno batera. Eskuak, ¡Hola, San Fermín! Alegria de Iruña peinakoekin bat egin dugu, jakin nahi dugu, ia nola egiten justen prestakuntzak, zezen plazara joan aitzinetik hemen, txarangakok ere prest, peinako kide guztiak, eta ia, zer dugun aitzinetik. Kaixo, bueno, ja prestatu juze gauza guztiak sartzeko zezen plazara? Deno prestatu bera, bai. Zer prestatu duzu, kontatu, berendatzeko zerbait edo? Zela. Ez dugu ezer prestatu. Bera, Bai, baina hau da musikoentzat. Bai. Bera, erantzungo dizu. Bera, erantzungo dizu. Zer prestatu duzu meriendatzeko? Nik ez dakit, bera daki. Baina hau da musikoentzat, ez da guretzako. Bai, karo. Ez dakit, ze menu daukagu. Horrela, ze menu daukagu. Zer prestatu duzu, zuek berendu hartzu gaur? Zer barkatu? Zuek ere berendu hartzu edo bakarrikan lana? Bai, guk ere berentzen dugu. Bai, hemen peinakok ekartzi dute, baldetan ere, nuski daudela gainera guria. Hemen bokadillok eta eraunti egote eta gero sardo botila, dozerrezta eta ura. Zaten duzu zuek ere denborarik orduan besta pixko bat egiteko da nola? Bai, tarteka atetzen gara bukatzen dugunin ere ameka kalderan normi bukatzen du, tizatxua afaria eta gero arratxu zila liori izaten du. Kenduta bizpairu egun, gaur adibidez kanpu joarra dugu arratxin. Afaltzen dugu amekatatik mabi garteola eta kanpora jotzera. Inkasables txarangak uste dute urtea unitzen honetan jula alegria da Iruñakin jotzen, bino zuk zakit bigarren urtea edo... Bai, nik bigarren dut hauek noski, 24 intuztela hola, ez dakit, zemaket derratiati. Eta ze esperientzia edo, nolakoa da jotzia Iruñako peina batekin?
Bueno, ongi da polita, azkeni nik, karo, lesakarri izan eta nago kostumbratu lesakako San Fermintara, baina, bueno, behin ona torrita, pues, ikusten zu hemengo dela aitz difentia, eta polita, azkeni baden giru atare bai, hola, aitz herrikoia eta hola, aitz polita. Zenbate egunez jotzen duzu, pentsatut egunero honentzatela peinakin, zazpitik hasita malaura bitarte edo noiz izaten duzu? Bai, lehendabiziko egun hori zazpian, eta gero azkena malaua, pobre de mia arte. Pentsatu dut, gero biharko justu egun batzu deskansteko, segituko duzu txarangak inotzen. Ez, gero batu bai, hola, aste bat deskantsatzeko, eta aurrengoa, ez da, hogeita zazpile noski egula aurrengo eguna, jo barra. Nik uste dutzuk bertze ez dakit tromboia edo trompeta jotzezun, ikuste dut hemen txingak justula, ziken justu, instrumentuk ere aldatu San Fermin. Ez, ni hori berez, tromboia jotzen, bine hemen txarangan, kantak ikasi bite hartin eta nago honekin txindakin eta hola. Eta, bueno, bite hartin hori bertzea, tromboiarekin, ni berez txarangan hau, instrumentu hau. Bauzu horre ikuspena guainikan urte batzutaz jotzeko, ez? Ikasten ari baldin mazela horrek erran nahi du gero tirada luze izanen dela, doze? Bai, nik bigarren urteo eta pesatzen hemen bertze, ez da izan, bertze urte honitz pesatzea, hola, lana arrautza limago jazima limago gehiago segitio, ordu arte, inpin. Zer da zuretzako berexina edo peina batekin jotzen ari? Pues ez dakit, horroi arrautia ez dula. Berexina, azken jendik ematxizu tratua eta batxizu dena geti gainin, zuri laguntzeko prest, eta hori azkenin da hobena, nik erran nuke. Erraman izun, bai, San Fermina inautik ere izaten altzen lasai herrin, ze ikustu horre karetakin o maskarakin eta zuaztela, ez da humorerik falta. Ez, noski jentela urtero, hola egun bat hartzen eta gaur zela mozortzen gara zerraketaz. Eta horten justo hori hartute gaia Star Wars, eta bat atear da Darth Vaderetaz, eta bertze guztia ikuste gozun ez dela. Aitzori, eskerrik asko, ongi pasa eta haunitz jo? Bai, zueri, venga, eio. Eixo, konta iguzue, orainen horaz zuaz edo, ez dakiz, orduan zurekin? Pixka bat. Ez, bale, orduan. Konta iguzue. Taurina gara, bai. Agitzen, orduan zer da egiten duzuena, hemen batzen zarete peinarekin, gero pixka bat? Bazkaria egin dugu peinarekin, bai. Eta gero joango gara tabernetara. Ze dena joaten dira a los toros, bai. Eta orduan, gero behin ateratzen direnean zuzen plazatik berriro batuko zarete? Hori da, bai. Zer da gehien gustatzen zaizuena peinekin edo peinen inguru honetan? Lagunak, beti daukagu lagunak peina guztietan, bai. Orduan giro ona, humorea behintzat ez da falta. Bai. Gaur Star Warsen mozor bat hartu dute, ez dakit, lortu duzun maskara. Ni idea, ni ez naiz peinakoa, nik ez. Orduan gero bat egiten dut. Lagunak bai, hauek bi bai. Bueno, eskerrik asko eta ongi pasa. Mila esker, haupai, ama! De nuestras fiestas sin par, la alegría
Iruñako Peinekin abiatu dugu arratsaldea eta Iruñako Peinekin berekin bukatuko dugu. Aipatu, orain kale jiran ateriko direla denak ere, Iruñako kaleak areta gehiago alaitzera. Hala, nore bazuzi, Bilboko ardo botilla? No, es una botella de caparroso profundo, pero bueno. Txikia, ez? Sí, txikia, bai. Juantik gelditu zaizu edateko pixko bat. Bilbokoa zara? No, ni txantrakoa naiz, oye. Ez du ematen. Bueno, ondiki pasa? Pa.
Holaxe bukatu dugu Alegria de Iruñakin egindako edo pasatako arratsaldea, zinez polita eta interesgarria izan du da, eta gainera dugu orkesta guretzako bereziki beraz. Ez dinobeki! Hementxe segitzen dugu Alegria de Iruñako hainbat partaiderekin eta baita partaide hoiekin ere, Jon Alberro, pena hundiarekin aurten ez jo izanagatik edo nola? Arratsaldeon, bai. Gogu honun etortzeko egun bat ikustera, eta gaur koinziditu eta kanpotik disfrutatzen aurten. Ez ditute utzi pixko bat saxofoia hartu eta kanta batzu jote? Bai, atzo ere etorri nintzen, eta eskaini zeaten bino nahi gut kanpotik ikusi aurten. Gero izan ez du denbora ongi pasatzeko, besta pixko bat egiteko edo jaitxera buelta? Bai, buelta eska bat eman barko, hauek ero ate behar dute jotzera gauin eta ikusiko jut. Zuretzako hau nebalduazu, ez dizut jotzeko. Ez dizut jotzen, horra xa da. Ni saxofono no jotzen, imposible. Aitzaki, Jon, eskerrik asko hitzokagatik eta ongi pasatu. Berdin, arte. Alegría de Iruña, alegría de Iruña, alegría de Iruña, alegría de Iruña. Sanferminetako herri kirolen jardunaldi berri bat izaten ari da gaur eta aipatu motozerra saria jokatzen ari direla, ikusten den bezala gaurkoan egurra landu behar dute eta lan horietan ari dira Mikel Lasarte, Peio Cañamares eta Juan Asin.